Kaixo, ongi etorria gure folkloraren bideo berri honetara. Ni eneko naiz? Eta ni mirai naiz. Eta gaur mm -hmm. e, proiektu berri bat aurkeztera gatoz. Eta proiektu hau e, manga berri egiten da? Hori da. Eta bueno, ba, proiektu hau e, background pizka bat emateko ba, e, duela... Bueno, Pasadan a, azte buruan, e, at, e, ez dakit ikusiko zen edo, baina telebiztan atera ginen, albistegian. albizte e, manga, e, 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 Euskaraz argitaratu den lehen manga buruz egin zuten albizte motx batean, bueno, gero kamaratik kampo, eneko eta biok, gai horri buruz izketa jarraitu genuen, eta azkenean, ba, Pentsatu genuen, ba, begira, sortuko dugu e, komunitate bat, eh, eh, pentsatu egun gauza hauekin guztiekin, eta hori da mangaberri. Eta, bueno, mangaberri proiektu azkenean, zera da, eh, elburua da, manga eta animeari buruz, hitz egiteko espazio bat sortzea, baina hitz egiteko euskaraz. Gaur egun manga eta ez da euskaraz. Beraz irakurtzen dugun guztia edo ikusten dugun guztia erdaraz egiten dugu. Baina, naiz eta erdaraz kontsumitu edukiak, nahi dugu, ba, Hori buruz euskaraz jardun, espazio hori sortu. Eta azken azkenean gure hizkuntza dela Hori da. Eta danea eta... horrek bultzatuko du gero, ba, ezak erakunde edo argitaletxe batzuek ba euskararen aldea postua egitea eta orduan agian hasiko dira manga eta anime batzuk euskaraz agertzen. Izan ere, e, lehen manga publikatuko du e, argitaletxe kataluniar batek eta super eskertua, eh? Osa ez, ez da guaratzurik zentzu horretan. Baina kontua da, e, argitaletxe katalan batek e, argitaratzearen e, atzean egon daitekeen gauza bat dela, ez dagola e, manga euskaraz bizianaren pertsepzioa. Eta orduan hori aldatzeko erreferenteak behar diala. E, izan ere, e, manga, baino bereziki animea, esango nuke, e, euskera dago. E, animeak balio izan du, jende askok, e, euskararen, ikur, e, euskararen inguruko ikuspegi positiba eukitzeko, e, animeak lagundu du, jende askok, euskararekiko kuriosia euki, edo inkluso pues, lagunekin euskara erabiltzen. Orduan, e, oso lotua egonda gure hizkuntzari baina arrazoi e, ba, razoi ezberdinen gatik, e, loturari lotura hori ahultzen joan e, eta zaleak gaude orain, baina e, falta zaizkigu erreferenteak euskeraz, falta zaizkigu, falta zaizkigu espaziak zeintzutan euskeraz hitz egin e, gauza egi buruz, eta pixka bat hortara, hortara ator proiektua. Hori da, eta azkenean, azkenean egin nahi duguna da, ba, e, Euskaldunoi E, manga eta animearen mundua urbildu, eta gero manga eta animearen munduan dauden euskaldunei euskara urbildu. E, erdara, mundu hori erdaraz bizitzera ohituta dauden horiei euskaraz ere bizi daiteke esatea. Eta orduan ba manga, manga berri proiektuaren barruan e, ba, nahi ditugu egin adibidez albisteak, kanalizia, gomendioak, bitxikeriak eta denetarik eta animatzen dugu jendeare parte hartzeko eta bueno, parte hartze hori ez du izan behar zerbait egitea, baizik eta besterik gabe komunitatean sartu eta hitz egitea. Telegrameko kontu bat daukagu eta Discordeko zerbitzari bat eta hor sartu zaitezkete eta eta hitz egin adibidez, e, aste honetako One Piece-en zer iruditu zaizun eta ordenon artean komentatuko dugu zer gertatu den, zer iruditu zaigun, eta horrela halako gauzak. Bai, hori da. Ba, e, gauza batzuk dauzkagu planteatuta e, egiteko, e, ba, mangarekin, animearekin, eta japoniar kulturaekin zerikusi dautenak. dutenak, IBS, mm. e, mirei eta biok azken, e, azken denboraldian, egin genuen bideo bat, e, pues an anime denboraldiko eh, gauza interesgarrienak edo aipatzen eta goianolizteke o eh, oitura horrekin jarraitzea eta eh, pues denboraldi berri bakoitzean eh, euskera zegitea pues gomendioak eh, euskal zalek eh, jakiteko guri guri interesgarrienak iruditu saizkigun animeak edo komentatzen ditugu baina helburua da ba besteok ba komentatzea zuen eh, zuek ere gomendioak ematea edo esatea ba beitu ba ni anime hau ikuste ari naiz eta pi badu gustatzen ari eta horrela komentatzea zuek zer ari zareten ikusten eta elkarren artean ba anistazun gehiago edukiko dugu ta ta interesgarriagoa bai, bai izan, ere gubiok dauzkagu oso em, pues estiloso es gustatzen zaizkigu eta seguru gaude e, ba, Euskal Komunitatearen parte partean jendeari pues gustatuko zizkio ere E, pues igual ez nik, ikusten ez ditugun beste estilo batzuk. Eta orduan, pues, Orida. denen artean egin dezakegu e, pues, ikuspegi oso, osoago bat eman edo e, ba, manga eta animearen estenari buruz. Hori da. Eta, bueno, orduan, e, denboraldi ez gain, e, gomendio ez gain, eta bar, e, zer gehiago bai, er, Bai, er, pentsatu dugu ere adibidez, e, ba, manga eta animean sartu nahi duten pertsonentzat ba e, jakin beharreko oinarrizko gauzak edo azaltzea adibidez ba, kategoria edo demografia desberdinak daudela xonen soio osea manga anime edo anime batzuk ba daudela publiko bati zuzenduta beste batzuk beste publiko bati eta orduan ba manga eta animean sartu nahi duen pertsona batek, ba, bere gustuen arabera erabaki dezake pues, eh, demografia batetik edo bestetik jo, eta gero agian beste demografietara zabaldu. Eta, Ta, bueno, ba, nola dagoen antolatuta augustia, ez? Eh? Bizka, nola sartu animean eta mangan. Bai, osea, eh, eh, gomendio batzuk... Eh, e, taldeka, nola itzateko, ba, orduan, e, X talderekin sentitzen balin bat identifikatua, pues, e, horren e, referente batzuk, eta bar, bazuk zure bidea esploratzeko, ez? Nola nonbaitetik non baitetik, e, azteko. Eta, e, al bada, baitare, gustatuko litze goke egitea, e, ja miraik japonierakin, Gustatuko litzei guke egitea, eh, bueno, Japoniera, gert, Japoniera euskara gerturatza nola baita. Eh, azkenean, gaur egun animea eh, azpititulatu ikusten da. Osea, gaur egun bikoizketa hola orokorrean oso gutxiago eta eta azpititulatu ikusten da. Honekin ez dugu esan nahi, eta bekaz eh, e, bikoiztu behar, honekin ez nahi dugu eh, mundu mailan azpititulatu ikusten dela, eta hori da bikoizketa. gaur egun dagoen errealitatea. E, eta, eta orduan, e, pues, oituak gaude lehen ez bezala entzutera e, itzasko japonesez. Eta orduan, e, pues, saiatuko gara egiten bideoak, e, non mirai kazalduko digun, pues, pixka bat, e, e, espresioiek, zer duten ta tabar, tabar, tabar. Ba. Osa, pentsatu hori egitea, e, eduki divertigarrio ez dela, e, japoniar kultura pizka bat eh? bai japoniar kultura pizka gerturatu agian manga ta anime sale jende bati ere iritsi altzaiona ezakik e, publiko ezberniak izan ditzake eduki konkretu horrek bai. eta hau da pizka bat proiektua ez dakit, zer bai falta zaigun azaltzeko Bueno, ba, falta zaigu esatea, ba, proposamenetara guztiz irekita gaudela. Eta, eta zuek proposatu gauza guk ideiak gustura jasoko ditugu eta denen artean ba, komunitate oso interesgarri bat sortu dezakegu eta ah, eta, eta, eta e, komunitateren parte nahi bazu eta telegramen kanalean sartu nahi balin bazu telegram kanale esan barko dugu ah, bai ba, elbidea da t.me euskal azpimarra manganime. Eta bueno, dena den, elbide hau e, eh, manga berriren gogunean bertan, aurkituko duzu, eta bueno, deskripsioan, bidearen deskripsioan ere, baina manga berriren gogunera baldin bazoazte, goiko aldean, zare sozialak agertzen dira, Twitter, eh, Telegram eta Discordeko zerbitzari ere, eta hor klik egiten baduzu, ba, iritziko zarete taldeetara eta. Eh... Ezen nahi dugu telegrameko kanalean ari dela pixkanaka jendea batzen, hasike animatzen zaituzte gu zuek ere, pues interesa ez zue... Bai, zabaltzera. da, da gai interesgarriak atera dira telegramen, ta... ta eta, ba, galdu, eta baitare nahi dizuegu eskatu, e, ezagutzen bali mazue jendea interesatzen zaiona kontu hau zabaltzea bideoa edo bloga baitare izan ere e, Euskaldun gertatzen zaiguna kaso eskotan da e, gauzak egon agian egon daitezkela, baino ez, ez, ez dutela ikusgarritasunik eta ikusgarritasunik ez eukitzearen ondorioz, jendeak ez ditu lezagutzen. Orduan, hori, ezagutzen balin bat zuen jendea guztatzen zaiona, pues pasatu ez zuen e, e bidea edo, edo bloga. Mm, hori da. Eh? Eta hola usten dugu urrengo bidea artez? Bye, va a lasterarte. <laughs> Venga, ¿dónde están? ¡Agur!